Klabe historikoa eta ikusmin handia. 65 herrialdetik etorritako 5600 kazetari baino gehiago daude akreditatuta. Vatikanon gaur ere ez dira falta izan munduko hainbat tokitako fededunak. Guztiek nahi izan dute 115 kardinalengatik gertu egon. Neska honek dio Brasil herrialde oso sinestuna denez, aita santuak Latinoamerikarra izan behar duela. Beste mutil honek berriz, hobe dela Iparamerikarra izatea. Konklabea hasi aurretik izan da kardinalei autografoa eskatzeko aprobetxatu duenik ere, baina gehienak Vatikanoan jarritako pantaila hauei begira izan dira bozketa aurreko uneak jarraitzeko. Behin Kapera Sistinoko ateak itxita, tximinia hauxe izan da guztien begirada erakarri duena. Kea tximiniatik irteteko ordua gerturatu ahala, San Pedro Plaza betetzen joan da, ia gainezka egin arte. Ikusminaz betetako egun honetan aldarrikapenentzako tokia ere izan da, kea arrosarekin konklabean emakumerik ez dagoela salatu du talde honek. Vatikano hiria segurtasun neurriz beteta dago, besteak beste frekuentzia inibitzaileak dituzten autoek Kapera Sistinoa zaintzen dute. Bertan gertatzen ari dena sekretupean izan dadin, bitartean fededunek zer gertatu zain jarraitzen dute.